Al inicio de la legislatura eh, decíamos que estábamos viviendo momentos de crisis, ¿no? que eh, estábamos viviendo un momento de crisis económica y social eh, y que tenía que ver con el modelo socioeconómico que habíamos construido y que se traducía en que cada vez más gente estaba viendo cómo su vida se estaba precarizando y empobreciendo, especialmente la de las mujeres. Eh, en ese contexto decíamos que las mujeres seguimos sacando la vida, de la vida adelante haciendo más trabajo de cuidados y doméstico. Y que eh, pese a que enfrentamos más desempleo, que estamos en empleos precarios, ¿no? que institucionalizan de alguna manera la pobreza, la pobreza salarial, que cada vez en este modelo es más difícil conciliar el cuidado de la vida con ir al mercado a trabajar, y que en este contexto hay muchas mujeres que tienen que recurrir a lo que llamamos la economía para momentos de crisis, ¿no? como es la, el trabajo sexual o el trabajo doméstico. En definitiva, decíamos que esta crisis, este modelo socioeconómico, lo que estaba provocando es que las mujeres tuvieran cada vez más dificultades para vivir vidas autónomas y que por tanto estábamos siendo más vulnerables o se estaban creando las condiciones para ser más vulnerables a la violencia machista. ¿no? Eh, en ese marco decíamos que teníamos que transitar hacia otro modelo socioeconómico donde el cuidado de la vida de las personas estuviera en el centro. Y en ese marco, al final de esta legislatura... Eh, hemos elaborado y hemos aprobado un instrumento en este caso jurídico que es la norma foral de igualdad para al servicio de ese tránsito de modelo socioeconómico, ¿no? En un contexto institucional y político además de nuestro entorno que está priorizando pagar la deuda eh, a cubrir las necesidad, necesidades vitales de la gente. Y en ese sentido, esta norma foral de igualdad se aleja mucho de ser una mera declaración de intenciones. ¿Por qué? Fundamentalmente porque... Mmm... porque establece mandatos normativos claros claros en el ámbito de la administración foral, establece recursos específicos para eh remover esas desigualdades de género y sociales y por otra parte establece mecanismos que evalúan el cumplimiento de la norma foral, ¿no? Foru arau hau funtsezkoa da e eh, Rokorra markatzen duelako eh, Gipuzkoan egin behar dien berdintasunerako politikei zentzortan oso garrantzitsua da eta finkatzen ditu hainbat eh, zutabe oso importanteak. Beraien artean ikazpen barratuko nituzke lau. Alde batetik kan eh, egiturak jartzen ditu, eh, kontutan hartu behar dugu pertsona behar direla politika garatzeko, dozen politika garatzeko, Zentzu horretan definitzen du zeintzuk izan behar dute politika hohie garatu behar dituzten egiturak, beraien artean berdintasunerako organo berezi bat, derrigorrez egon behar du beti diputazioan, beste alde batetik an esaten du ere departamentu bakoitzak bere berdintasun adituak izan behar ditula, hauek izango lirateke berdintasuneko unitateak, eh hirugarrenez esaten du koordinaziorako, departamentuen arteko koordinaziorako egitura bereziak ere egon behar dutela, kontutan hartuta berdintasuna garatzea, ez dala berdintasun organ hori dagokion e, zeregin bat, baizik eta diputazioari bere osotasunean dagokion zerbait. E, gainera, e, finkatzen ditu egitura guzti hauetan, e, berdintasun politika garatzeko pertsona dituak egon behar diela. Hau da, e, horretarako dauden teknikariak, E, formakuntza berez eguko behar dutela e, berdintasunean, eta hori oso importantea da. Izan ere, zin bai da, politika garatu, horretan prestatuta dauden pertsonak ez baldin badaude. Eta laugarren ez, e, laugarren egitura bat planteatzen du ere, eta hori izango litzake, e, mogimendu feminista eta emakumeen elkarten e, interlokuzio politikorako, e, definitzen da zen nolako e, organoa edo egitura egon behar duen. Eta hori ba, oso importantea da, honek ziurtatzen du lako, ba, egiten dugun hori gizartearekin e, kontrastatu egiten dugula. Bigarrena, e, bigarren zatu, e, zutabe importante bada ere eta da, hain e, zuzen ere aurrekontu bat finkatzen duela. Hau oso importantea da, porque pertsona behar diran bezala ere dirua behar da politika garatu alizateko. Orduan, aurrekontu zehaz bat finkatzen du eta hau da gainera lehenengo aldiz e, gertatzen dela. Ez dago orain arte, gure kontestuan inongo legerik, inongo araurik, berdintasuneko araurik, aurrekonturi finkatzen duena. Oso importantea dari azpimarratzea, e, finkatzen duen kantidade zehatza, e, suposatzen duela e, portzentai bat, fint, fijo bat diputazioak orokorrean edozein momentuan edozein urtean izango duen aurrekontutikan, eta portzentai horrek suposatzen du bostik biderkatzea gaur egun berdintasun politikek duten aurrekontua. E, irugarren ez, azpimarratuko nuke beste, beste zutabe bat, ez? eta hau izango litzake e, nola bait, e, diputazioak egin behar dituen politika norak, norakoa finkatzen du eara honek. Eta oso importanta da, alde batetik esaten du e, pertsona dituak behar dire laugaratzeko, beste alde batetik kan, dirua jartzen du horretarako, baina oso importantea da bidea markatzea zer nolako politikak egin behar diren. Eta ere arauak egiten du. Eta hau egiteko kontutan hartzen du, ba, marku, gure politiken marku orokorra, eta nola baite ardatza, ez? Ardatza izan da e, bizitzaren zainketa erdian jartzea, foru arauen, arau honek egiten duena da markatu e, departamentu bakoitzak, e, diputazio osoan zentzu honetan, daukan eskumenak kontutan hartuta, zernolako politikak egin behar ditu eta honek baldintzatuko ditu politika guztiak diputazioek egiten dituen politika guztiak. Laugarren zutabe bat ere badauka eta indarkeri matxistari lotuta dago. E, izan ere arauak e, definitzen du zernolako eredua erabili behar du foru aldundiak indarkeri matxistari aurre egiteko, zernolako zerbitzuak garatu behar ditu eredu horri erantzuteko eta baita definitzen du e, zer nolako papela izan behar du berdintasuneko organoak e, politika hori garatzerakoan, indarkeri matxistari aurre egiterakoan. E, ez zin bai dugu aztu indarkeria eta desberdintasuna, genero desberdintasuna erabal lotuta daudela. Eta indarkeria e, zerbait baldin bada da desberdintasun hoien espresiorik elatzena.